Bueno, ni nire hausnarketa gaur egungo demokrazia ulertzen duguna nondik datorren, ez? Ba, 1789an revoluzio frantsesa hasi zenean herriak eskatzen zutena zen errege eta elizek ez gobernatzea, baizik eta beraiek eukitzea hitza, beraiek erabakitzea zer nahi zuten eta nola nahi zuten gobernatu. Beraz, hortik abiatuta, gure nazioaren da etorriaz eskubide historikoetatik haratago printzipio demokratikoetan oinarritzen da beraz nire ustez ere erabakitze eskubidea. Euskal Herritarrek euren buruaz eta euren herriaren geroaz erabakitzeko duten eskubidean. Gure historia aztu gabe ez dugu ezin dugu aztu Euskal Herria hainbat momentutan hainbat egoera eta izaera juridiko ezberdin izan dituela eta hainbat herrien menpe egon dela. Orduan, bueno, hori ahaztu gabe erabaki behar dena zen da gaur egun zer erabakitzea eskubideak erabaki behar duena da zer nahi duten gaur egun hemen Euskal Herrian bizi diren biztanleak, herritarrak eta herritarrei utzi behar zaie hortarako hitza. Eta hortarako zer nahi duten ezagutzea da garrantzitsua. Bueno, guk alderdi bezala argi daukagu Euskal Herriak aurrera egin dezan gure biztanleek ahalik eta hoberen bizi daitezen independentzia politiko eta ekonomikoa behar dugula. Eta independentzia hori lortzeko bidean ezinbestekoa da herriaren autodeterminazio eskubidea. Gure alderdiaren proiektu politikoa egin handi batean garatu ahal izateko daukagu erabakitze eskubide hori oinarrizkotzat. Ez dezagun aztu, lehen esan dudan bezala, 1789an herri altxa egitzen errege eta elizak gobernatu ez ditzen, baina gaur egun demokrazia faltsu hori esaten dena, ari da orduko erregeek egiten duten berdina, dela hitza herrian ikentzen. Horregatik, eta hori guri alderdi bezala eta niri pentsonak ere, uler gaitza zaigu. 1945 urtean, bigarren mundu guda amaitu zenean, demokrazia gehiago, behar gehiago horren ondorioz, herri ezberdinak bai Europan eta sortu zutelako beraien autodeterminazio gogoekin, ez bakarrik Afrikakoak, baizik eta dauzkagun Alemania eta Alsatia eta Lorena, Alemania eta Frantziaren artean. Hori ikusita autodeterminazio nazio batuen erakundeen gutunan autodeterminazioa erakunde autodeterminazio eskubidea onartzen da. Gaur egun antzera pauso asko eman dira eta ez bakarrik ez autodeterminazio eskubidea, baizik eta erreferenduna ere dudan dago legala edo ilegala den. Erresuma batuak erratibu demokrazia lekzio bat, edo ustez, Eskoziako erreferenduma onartzen eta esan dezakun, bai ezko ateratzen bada, onartu ingo dutela, baina bien bitartean Espainiak ez dio Kataluniari ez Euskal Herriari zer egin nahi duten galdetzen ere uzten, eta bitartean Estatu Batuek uste du 7.000 kilometrotara berak erabaki dezakela krimeatarrek zer nahi duten, baina krimeatarrek bozkatzera jutea ez hori legala da. Hori guztiz ulertu gaitza zaigu. Eta erabakitza eskubidean aurrera egin behar dela uste dugu, ez bakarrik herri bezala garatzeko, noski herri bezala garatzeko, garrantzitsua dela, baina baita ere demokrazia bezala garatu ahal izateko. Eta kitxo. Zartu zen? Ez pixkat motza bai zantzara, baina burrai guai, alik eta... Errespetatzen du, Rupean eskortzesak oso nahi dira, eta eskortziak selekzia dauka. Futbolean ere, orduan errespetu bat du bere herriekiko. Espainian aurkako agertatzen da, gorrotoa sortzen du, gorrotoa sortzen zuen bere garaian Euskal Herriarekiko eta jarraitzen du eta Espainian herritarrei inkulkatu die gorroto hori Euskal Herriarekiko eta orain Kataluniarekin gauza berari da gertatzen. Gorroto hori inkulkatzen dio herritarrei, orduan hor topatzen zera azkenean arrasi batekin eta oso zaila da hori
horri aurre egitea. Alderdi politikoek herriaren borondatea errespetatzea dela, eta Josean esan duen bezala, herritarren eduki behar dute hitza, eta prozesu honetan herritarren izan behar dute hitza. Baina batez ere ez oztopatzea oso garrantzitsua da, ze hemen gaudenok, bueno, ba, erabakitza eskubide hori onartzen dugu, eta agian ez da, erabakitza hori eskubide hortan ez da egikaritzen hemen gaudenon nahi guztiak, ze batzuk gauza nahi dugu eta beste batzuk. Beste bat, nire alderdia independentzia da bere helburua, eta independentziaren bizkuteko pausoak ematea da bere estorria, baina hori ez da alderdi guztietzen dut dinen, eta herri borondate hori errespetatu behar da beti, eta ez du balio herriaren borondatea ez zentzutea, eta ez eta ez, osea, ez arrespetatzea, batez ere, baina eskeia ez da ez arrespetatzea, ez arrespetatzeko entzun behar da hori bizi izaten, baina eska ez dugu ez da entzunen. Ba, hori alderdi politiko bezala ez da. Ba, bas igozen autobusera, diadaren egunen ikusi zuelako, etortzen zitzaiona, herritar, zure kanpoan. Eta igozen autobusera, ia ez zintzelako uolde hori zenatu. Eta nik uste dut, iritsi dela momentuan, lehen esan duzu bezala, Andaluza denak nahi dute independentzia. Batzuk arrazoi ekonomikoen gati, beste batzuek Katalan sentitzen direlako, eta beste bat, baina denek, oza, iritsi da momentu bat gainditu induela. Eta gola, jende gehiago, independentzia nahi duena, horren dentorrenean kotxean entzun. Eguneko iruro gehi alde, eguneko geita marrauta, eta eguneko amarrak ez dakit ez dira zuten. Mas handi bat dago, eta nahiz eta hori oztopatu nahi izan, eta ber, nor gelditzen dituen milioi bat herrita. Erresa izan daiteke, bendo dut zazpia gelditzea, baina herritan guztiak baldin baditugu batzean jazta. Bueno, horrela egingo dutela, pentsatzen ez ikusten. Ez ikusten, momentu batean, momentu batean frenatzen saiatuko dela. Ez dakidana da nola lortuko duen marea hori frenatzean. Pasa den ustiroen ANC-ek... Ez bildu eta peseak dikuzkoan. Aurreko birtetan. Aurreko birtetan, ez egin dut, zegoen IRPF-a. Ja, EJ zegoen... IRPF-a ez zera, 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 ez zera,